Europan 73 milioi helduk baino gehiago ezin dute irakurri edo idatzi, eta 10 ikasletik batek ikasketak uzten ditu. Baina orain egoera hau alda dezakeen teknologia bat daukagu. Teknologia honek Europako ume bakoitzaren ahalmenak azalera ditzake. Irakurketa eta idazketa garatu eta familiak eta etorkizuneko demokraziak eraiki. Teknologia hori liburuak dira. Nazioarteko ikerketen arabera, ume bati egunero 15 minutu zozenki irakurtzeak eragin positiboa du bere adimenean, eskolako lanetan, empatian eta gaitasun sozialetan. Eta plazeragatik irakurtzea garrantzitsuagoa da umeen etorkizunarentzat, beraien ingurune sozioekonomikoa baino. YouReadeko kideen ustez, ume guztiek liburuek aberastutako bizitza izateko eskubidea dute. Zure laguntzarekin, irakurketa eta idazketaren alde lan egiten duten erakundeak ahaldundu nahi ditugu Europan, ikuspegi hori gauza dadin. EuropeReads gure kanpainari buruzko xehetasun gehiago ezagutu eta zure herritarrentzat etorkizun hobea eraikitzen lagun ezazu.